bideo honetan saiatuko naiz erakusten zela manejantzen diren kalkuladora mota bi hauek trigonometrian, vale? Bueno, hasiko gara eskerreko alderekin, pixkat barriaren erabilera, hau da, gehieno daukazuen modukoa. Bueno, lehenengo gauza egin behar duzuena da jakinda graduak, angeluak hiru unitate desberdinetan neurtu daitezkela. Bat dira guk erabiltzen duguna aurten da gradu sexagesimalak, gradu minutu eta segundutan, minutu bat 60 segundu eta gradu bat 60 minutu direnak, buelta osoa 360 gradu direnak. Agertzen dira beste gradu mota bat da gradu zentesimalak, 60 izan beharran 100 minutu gradu bat eta 1 segundu gradu minutu bat, eta radianak, beste unitate mota bat, horiek ez dira graduak. Kalkuladora guk ipini behar dugu gradu sexagesimaletan erabiltzeko. Hori egiten da, kalkuladora honetan bi aldiz moderi sakatuz, hemen pantailan agertuko dira. Bi zenbaki, hiru zenbaki, bat, bi, abian abili, aldatuko te kolorea, zuri epineko, eta ber, eta hori, potxoa gehiago. Bat, bi, eta hiru, eta hemen goian agertzen da. Deg, rad, eta gra. Zein da guk hartu behar duguna? Hau, beraz, moderi, bi aldiz emon da gero, bat sakatu, eta ja, agertuko da, hemen goian, kuadritu baten, D bat. Kuadritu txiki baten hemen goian. Hori daukagunean, ja, aldu erabili kalkuladora nahi dugunerako. Hori egin ondoren, erabili behar ditugun teklak zintzu dira. Sinu, kosinu eta tangenterenak, eta bere gainean agertzen diren, hemen ez da ikusten oso ondo, sin ber minus bat, kos ber minus bat eta ber minus bat, horiz markatzen direnak shift teklaren laguntzaz atarako ditugu. Gero dago este tekla bat, eta da, beste hau, gradu minutu eta segundutan emoteko, eta gero batzutan, parentesiak. Adibidez, kalkulatu behar bat ditugu. Aldatuko kolorea berriro, ontxe baltzea. Eta, holanik. Kalkulatu behar bat ditugu. Balio batzuk, adibidez, hau azteko. Sinu 38. Konprobatzen dugu. D dagoela hemen, eta azten gara. Sin, hemengo tekla, 38 teklatzen dugu zenbakiekin, eta bardineri emongo dugu balioa. Kasu honetan, emongo esku 0,62 aldugu ipin. Bi zifra martarrekin emon behar baditugu datuak. Hori oso simplea da. Imagina, gogoratzen baduzu, hausek kalkulo, egin behar izango duzu, Elisaren altueraren ariketan. Zelan teklatzen da hausetan. Dauko, goian, bider tangente 44, bider tangente 48, zati, tangente 48, ken, tangente 44. Hemen, kalkulador motoretan, dana segituan. Bider, jungunaz markatzen honeaz, non daude, bider, tangente, 44, bider berriro, tangente, 48, zati, eta gero, behian dagoena, dana dagoen esatitzen, kenketa hori, dana dagoen esatitzen, kalkuladoren ipini behar dugu. Parentesi tartean beko goztia. Zabaldu parentesia,
berriro, tangente, 58, ken, tangente, 44, parentesia sarratu, eta berdin. Eta holan, lortuko dugu, hauzi kantitatea. Vale? Hemen, hauze dana, holan kalkulatzen dugu. Vale. Imagina, egin behar duguna dela, aldrebes. Dakigula, zenbadan angelu baten sinu, kosinu do tangente, eta nahi dugula kalkulatu zein dan angelua. Claro, angeluak beti emon behar ditugu gradu, minutu eta segundutan. Horren, imagina daukagula. Sinu alfa dala 0,73. Alfa, aldugu idatzi, dala honen arkosinu edo honen sinu ber minus bat. Vale? Baina, kalkuladora egin zera ingo dugu. Bueno, nik jungo naz, lehenengo idatzi botame eta gero markauko zuet, lehenengo, shift. Tekla hori. Sin, eta markatu 0,73. Berdin. Eta, zer agertzen da? Ba, shift, parkatu. Nago kalkulatzen kalkuladorekin jakiteko zen badan justu, 0,73 berdin, eta moten dau 39,050 bost lau. Bost lau, gradu. Vale? Hauka, gradu kantitate hau, jakin behar dugu zenba gradu, zenba minutu eta zenba segundu diren. Orduan, segituan, emoten diogu, segituan, tekla honeri. Eta agertzen da, 39, borobil bat, 3, borobil bat, 0,44, hemen berez agertu bezan bezala. Eta dira, minutu eta segundu. Vale? Ulertzen duzu, Angelua beti da. A ver, pantailan jarraituz. Da, shift azteko, sin 0,73 berdin. Eta pantailan agertuko da 39,0 eta segituan oneri emonda, eta agertzen da 39 gradu 3 minutu 0,44 segundu.